Kaixo, gu Iker Gizezola eta Jokin Azpilikueta gara. Eta nola botatzen dugu, eta peonza nola, eta xiba nola bota, eta trukoak egiten irakatsiko duzu. Lehenengo, xiba botatzeko, sokaren goikoaldea borobila, xibaren goikoaldean sartuko dugu. Gero, indarrez tiratuko dugu soka berutz, eta puntaren goikoaldean bueltak ematen hasiko gara. Gero, bi atzamarra hauen artean soka sartuko dugu eta orain peonza boten dugu. Orainik, espazio ontzia egingo dizuet lehenengo, xiba normal botatzen dugu. Gero, alde batera eta alde bakoitzera buelta bat ematen diogu. Gero gora egiten. Bueno, nik orain sagozarra egingo dizut. Leheneko xiba normal botako dugu eta alde bakoitzera pilo bat buelta emango dizut. Edo egin harta. Orain helikoptero egingo dugu. Lehenengo normal botatzen dugu. Gero, borobilarekin puntatik sartzen dugu. Eta gero gora erretan dugu. Hori da.